Kaixo, batzutan problema bat aurrean daukagunean, irakurri eta gero, ulertu eta gero, ematen du problema horrek ez duela soluziorik. Biderik onena ahal izatekotan hauxe izango da. Egin saiakera batzuk. Probatu era batean, probatu beste era batean, ea bide ona topatzen duzun. Gelditu une batean bideoa enuntziatu arretaz irakurtzeko eta egin proba batzuk. 24 txanpon ditugu, horietatik bat bakarrik da faltsua, balantza bat marraz dezakegu. Halako balantza batean, hasiera batean buruatzen zaidun lehenengo gauza da 12 eta 12 jartzea. Non egongo da faltsua? Gutxiago pisatzen duenez, balantza horietatik altuago geratu den platerean egongo da. Hor baldin badago, horiekin jokatuko dugu hortik aurrera. Hurrengo pisaldi batean, 6 eta 6 jarriko genuke, demagun hementxe dagoela gutxien pisatzen duena, eta hurrengo pisaldian 3 eta 3 jarriko genuke. Hirugarren pisaldi honekin ere ez dugu bukatutzat emango, zergatik demagun gutxien pisatzen duena hemen dagoela, 3 horietatik ez dakigu zein den pisu gutxien duena. Egin beharko genuke azken pisaldia bat eta kanpoan bat utzi. Hau basoago baldin badago, hauxe da gutxien pisatzen duena, hau baldin bada, hauxe da gutxien pisatzen duena, eta berdinduta baldin badago, hemen dago gutxien pisatzen duena. Baina 4 pisaldi egin dugu. Enuntziatuan 3 pisalditan egiteko eskatzen zaigu. Saiakuntza honekin eman dugun azken urratsak ebazteko bidea erakutsiko digu. Az gaitezen txanponak plateretan kokatzen batzuk kanpoan utzita. Lehenengo urrats batean, 8, 8 eta kanpoan 8 utziko ditugu. 8. Berdin dute baldin badaude, kanpoan dauden 8 horien artean egongo da gutxien pisatzen duena. Ez badaude berdinduta, gorago dagoen platerean egongo da gutxien pisatzen duena. Demagun honetan dagoela. 8 horiekin antzera jokatuko genuke. 3 plater honetan, 3 beste platerean eta 2 kanpoan. Berdinduta badaude, 2 hauen artean egongo da gutxien pisatzen duena, eta horrengo pisaldi batean bat eta bat jarrita jakingo genuke zein den. Ez badago berdinduta, horietako batean egongo da gutxien pisatzen duena, hau da plater altuena duena. Demagun hemen dagoela, 3 horiekin azken pisaldi batean nola jokatuko genuke? Bat plater batean, bat beste platerean eta bat kanpoan. Berdinduta geratzen badira platerak, hauxe da gutxien pisatzen duena. Ez badira berdinduta geratzen, altuen dagoen platerean dagoena da gutxien pisatzen duena. Eta horrela, planteatu zaigun problema ebatzita utzi dugu. Guztiz ebatzita? Ez. Generalizazio bat plantea dezakegu. Zer gertatuko da 24 txanpon izan beharrean 100 txanpon baldin badaukagu? Gutxienez edo minimoki zein da pisaldi kopuru txikiena ezberdina dena bereiztu ahal izateko. Eta orokorrean, N txanpon baldin baditugu, horien artean bakarra baldin badago gutxien pisatzen duena, ze prozedura jarraituko dugu? Zenbat pisaldi beharko dira gutxien pisatzen duen hori faltsua den hori topatzeko? Hemen daukazu planteatuta generalizazio hori. Ohar bat,
Problema honen ebazpena eman dugu ahoz, ez dugu idatzi. Ahoz esan dugun guztia idatzita agertu beharko zen. Zu zeu arduratuko zara hori egiten.